Aizu, kotxe hau zeinena da? Hau gurea da. Aitor Quintela eta Bibi López gara, Despiritunin klubeko kidea. Abiadura baino, kotxeren itxura da gure pasioa. Aitor, ze modelo da kotxea? Hau Toyota Celica bat da. Eta noizti daukezue? Gutxi gora bera 2008tik, nire urtebetetxeko autoparia izan zen. Eta tuninaren asunto hau? Mutilaren gauza da edo zuri ere gustatzen zitzaizun? Nire ere gustatzen zitzaidan. Hor ikusten dut katana bat, mutil bat katana batekin. Esan nahirik badauke? Ez daka esan nahi berezik. Eta ze aldaketa egin dizkiozue kotxeari? Erakutsiko dizkiozue? Bai, noski. Tapizeria eta? Barruti tapizeria aldatu egin da. Guk hauk egin du gehiena. Ordenagailua ipini diogu. Hor ikuste, teklatu hori ordenagailuarena da? Soinu ekipo guztia ere bai aldatu egin zaio. Iluminazioa ere bai jarri diogu. Eta geho kanpotik? Kanpotik aldatu zaio karrozeria guztia. Benbekoa? Aleroia ipini diogu. Agunak berriak dira. Iesodia ere bai aldatu zaio. Soinua hobetzeko. Eta erosi zenuenean txuria zan, Aitor? Bai. Edo pintatu zen gero? Ez honelako txuria, baina bai zen txuria. Aizu, Aitor, eta halako kotxe baten ITV-a eta beste kotxe hau izela pasatzen da? Lehen aldia joten zarenean homologazio proiektuarekin, zerga batzuk ordaindu behar dira, gauza horiek fitxa teknikoan ipintzeko. Hori da, aldaketa horiek egiten dialako, ez? Baina gero beste kotxe baten modukoa. Aizu, eta aldaketak zuek egiten dizkiozu edo tailerren batea ematen dezue kotxea? Tailerran eta guk ere. Zeuek ere egiten dituzue? Aitor, kanpotik ikusi dugu, motorra adibidez, ikutzen zaio olako kotxeei edo? Ez diote zer aldatu, bakarrik apaindu egin dut. Beraz, nik ulertzeko, ez jakina naiz da gauza hauetan, tuninak zer ikusia dauka kotxeak kanpotik apaintzearekin. Kanpotik apaintzen dugu, exhibizioetan, hor edukitzeko eta atentzioa deitzeko. Askotan, kotxe hauek ikusten direnean, behaien jabeak arriskuarekin lotzen dira, abiadura gustoko duen jendearekin. Hor, zer dezu esateko horri buruz? Egia da, ez da? Ez da egia. Kotxe hau, beste bat bezalakoa abiadura hartzen du. Badakigu zenbat abiadura hartu dezakegu karreteretan. Eta beste kotxe baten moduan ibiltzen gara. Kontu gehiago eduki behar dugu, oso auskorrak direlako, errepideak ez daude ondo. Orduan, batxe bat hartzen baduzu, apurtu dezakezu. Beraz, Aitor, askotan kontrakoa, ez? Kontu gehiago ibili behar dezute halako kotxearekin. Eta horren kotxe berezia izanik, egunerokotasunan erabiltzen dezue? Adibidez, ogia erosteko kotxean juten ze, Aitor? Ez, bat ez. Bakarri da exhibizioetarako eta hortik kanpo ez. Bueno, esan diate tuninaren kontu hau, edo modaz pasatzen ari dela, o bintzat, lehen baino tuniatutako kotxe gutxiago ikusten diala orain. Hori zergati da? Nik uste dut krisia kalte egin duela, mundu honetan. Gobernuak ere bai traba asko jartzen ditu, ez ikusten gu nahi duguna egiten. Beti arau batzuekin... Zailu egiten du afizioa. Bai. Aizu, tuninaren kontu hau, inoiz bukatzen da afizioa, kotxea inoiz bukatzen da erabat tuneatuta egoten edo kuadro bat bezala da inoiz bukatzen ez den zerbait? Nik uste dut kuadro bat bezalakoa da. Detaile bat ipintzen diozu, beti dago zerbait aldeteko.